Ja, deia grazioso izan zen, ze jasozun gure representanteak ordezkariak Madrilgoa dela. Orduan, etzun entenditzen zertzan. Nola, saldu Madrildar batei, gaurko unak ze garrantzi dauken, ez? Aurreneko kontaktua hori izan zen, gu behari esplikatzen zer dan, gu biok kriston emozionauta. Pero entonces, que es como freixenet, pero... bueno, ba, zeo ze. Ba, orduan, guk esan behar izan genioen, sí, bai, hoi da, antzeko zeu zera, eta guizango beha orduan, aurtengo denboraldiko txinpartak. Txinpartak, hoi da. Beti esan deu, gara, zaldibiko eta horretzuko bi kalekumek. Kalekumek. Lotxagarria da zen, nire etxen beti onda batza animalik, aion hartzai esan, baino, ba, ez dut paik hasi harri handik. Horregatik esatu duzu, barkamena. Bai, barkamena benetan, baina. Hartzai esan, eta batzan buru belarri eitxutakoa, eta karo, etxen ikasi ez detenik, ba... Ze hori itzapen dauk ez duen lehena juga tximista komentatzen, baino, sardoakin lehenengoa, hola, burura etortzen zaizuena. O txikitakoa, gazetakoa, ba, ni txikitan, justo, ba, ordiziko sagardot egin da, askotan, jutekin jene gurasokin da, ba, igual ez dakit, ba, Donostiti bueltan, edo olakotan, eta, jode, txikitan asko deitzen zian atentzioa sagardotegik, ez? Bai, kupela ondi horiek, nola, zotzak enduta txotxile zuen, eta liturgia guzti horrek txiki-txikitatik atentzioa asko deitu dit, eta bai. Gerorare,